badakizue legegintzaldi erdia pasatxoia egin deula eta gaurko batzea alkateak orain arte nire naiz, zurbileko partez, eta Jon izango da orain, legegintzaldia bukatu arte Donostiko aldetik. Ni eskerrak eman taldeari, herri batzarrari, horre artiko bi urtetan egindako lanagatik. Ez da asko aldatuko gauzat, alkatea aldatzen da, baina taldea berdina jarraituko dugu, eta alik eta ondoen egiten saiatuko behar. Eta, lehendako, etorri dira Usurbil eta Donostiko ordezkari. Nentzatu gure gara. Nik ez dut ema ezer prestatu, baina esateko, hau simboliko berdin jarritu dugula, espero dut, nekane maider eta josunekin, arritzekin, eskerrak oinarteko lanagatik eta bi urte barrua berdin esateko almen izatea. Berdin jarritu dugula esperantza dukat, gero eskerrak medizio ditak nire gai, guretzako 6. herria zartu dago, lana errezten digu, asko laguntzen digu. Eskerrak familia bai, askotan, etxeko denboratik hartu delako, eta herritarrei, jakin, zabalik gaudela, nahi zutena, gurekin harremanean, dana ezaute dituzue, eskaerak, proposamenak, eta horrez gaudela. Gaztea egin lana, bila gazteak arresta, modu unian, pasatzen ditugu, lanak zorion txuk, eta asko ginez, eta eskarri ez etortaria. Bertso eskolakibiak, bertso saliak, dianez, laguraz nahi, txami bertso txilloa prepatuet. Eta batzen dut, ez da? Donua esatu ez da. Pare bat urte pasata, iritsi da aldaketa, testigua pasako da, baina jarraitu lanketa, batzutan arro gustora, ta bestetan lauanketa, batzutan irritan marru, bestetan lanez erreka, egiten dana eginda, beti simurtu kopeta, alkatetik alkatera jarri zazuen arreta, lan berdina egin arren, ez dute kobratzen eta lan berdina egin